la korrika. Eta trukutxe. Aurrera, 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 agur Areatza. Agur eta ongi etorri Alpea. Venga, tipitapa, tipitapa. Itzordu edeko barikuen gaudeko 10etan gaztetxean, Areatzako gaztetxean, korrika izango dugu berriro herrien. Tipitapa, tipitapa! Aupa, Jone, June! Tapa! Hemen gaude! Euskalaren alde! Ia kontuz, zabaldu, zabaldu! Politek malgostu dozu esan, Eskolan indozu ez? Bai, krema denpura tarde osu eba? Azte osu ebilizarie? Eskola atondu dozu Txizpun! Korrika! Hau pasuek, lekuko agora! Astiro, astiro! Korrika guztietan! Haupa Maria Angeles, amenal ditxu esutxako! Vale, jantzen salina netzan, Hau partea, ongi etorria mazurtzigarren korrikara. Eman Euskararen lekukoa elkarri. Hau parteako guraso elkartzea, hau parteako eskola. Tipitapa, tipitapa. Oye, Ignacio, Sergio, aurten viajako zari barru-barrutik sartzean garata, Tipitapa, tipitapa. Ia tartea putxubetan ditxo, a distantzi, txisi, zera kutxiz. Tipitapa, tipitapa, korrika! Parteakoak herria tonduten lagundu beharren. Benetan eskertzeko bada, hundik endu dozkuen beharra gaitik. Eskerrik asko Iker, eskerrik asko danori. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Ia lekuko aldaketa! Aldatu zekartu daun lekukoa. Astiro, distantzia itxi, ez teko guztizanik, oso ondo. Tipitapa, tipitapa! Gaur artean umek protagonista! Haupa, lekuko agora, astiro lekuko baina botabarik, lehen barazen sustu eukin dugu eta iei lekuko jauzilaku. Oso ondo, astiro, astiro! Atzean itxi dugu jendea eta ia batzean dugu zen. Haupa goroztik urterolez, korrikagaz, parte, bat egiten dau, kilometroa eros. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Haupa zuek! Aldatzbera data, ez teko zaitzakirik, tipitapa, tipitapa! Haupa, lekuko aldaketa, haupa indarrongi etorri korrikara! Lekuko aldrebe, lekuko apekak aldrebe zaro zuez. Lasa egizari lehenengoak eta azkenak izango,
esan badi